Pero, eskerrik asko kotzagatik eta jakin ere askok badakizu ez zergatik garen hemen, azken urteotan, azken hilabetetan, ohikoa izan da ez, herritarrei, tolosarroi, katetzatik eta udaletxetik hurbiltzeko egin den saiakera, jendearen ganako harreman hori istutzeko, eta harreman horren adibide, hauteskunde kanpaina honen barnean, herritarrei alkateari galderak helarazteko apostu hori, ezta? Sare sozialen bidez, eskura ere paperean, batzuk zuzenean udaletxera, euren galdera helarazita, eta galdera guztiek bildu egin dira, bildu eta prestatu egia da batzutan, gaiaren arabera, oso antzekoak ziren galderak, bateratu egin ditugula, ordu beten guztia erantzuteko nahiko lan izango baitu ibaiek, hemen nahikoa munizio badaukat, eta ala eta guzti ziren horbaitek bere galdera zehaztasunez aurkituko ez badua, beti ere aukera izango da. Egindako galdera hura erreplikatzeko, matizatzeko, norbaitek galderarik egin nahiko badu, egindako aietik haratago, erora egitiko dugu, tartetxo bat, tarteka norbaitek zerbait galdetu nahiko balu, ez itxuin guk eskaini arte, deso altxa eta erantzuna bukatua da, hitza emango dizuegu, ziren mikrofonoen da ambriko bat ere badago, eta horri helduko genioke. Eta orkestuen egin da, eguerdion, niri bai. Aipatu dugu, herritarrei hurbiltzeko, herritarren iritziak gertuago izateko apostu hori mantendu dela, eta ez da doainik esaten den zerbait, ez da, badaude datu batzuk, badaude ekipu batzuk azkeneko urtetan zehar egin dituzuenak, eta hori bermatzen duten, ez da. Bai, hasieratik esan dugu, eta esan genuen, edo ez gila nahikoak, hau da, duantaldia sartuko zala udaletxea eta saiatuko zala gontzak egiten eta lana egiten, izan gure denengo bermea, baina argi genuen, herritarrekin egiten denula, tolosarrekin egiten denula, edo jaiz zegoela, ez? Aurreko baten, eta nola kanpainan numeroak ere emabardian, hasi ginen kontatu gabe genuen kontua, eta hasi ginen, nire agenda hartu genuen, edo udaletxeko agenda genuen, eta kontabilizatzen, agendan agertzen zian parte hartze bilerak eta horrelakoak, ez? Egun da berrogeita marretian gora ateazia, lehenengo urteko datu hartu genuzkan, eta orduan garrantziko prozesu guztia ez genuen kontabilizatzeko aukera izan, eta pertsonak eta aktak ikustuz pertsonak kontatzen hasi, eta 4.000 piko ateazian, eta lehenengo urteko guztiek ez dut, beraz. Harritu ginen guztiprekin, eta kontuatu ginen, azteago bide horrekin jarraitu gara dagoela, eta baita kanpainan ere, orduan, nik uste eros sentitzen gara aurrez aurreko honetan, eskarri honetan, eta hori da bidea. Eta horren adibide edo erakuspide, gaur dugun ekitalditxo hau, nik galderak prest dauzkat, denboraz esku gabiltzar ere esan dizuet, beraz hase ingo gara egin. Antolatu ditugu, taldeka, gaika eta lehenengo gaia ibai alkateak gertutik. Lehenengoak onela dira. 4 urte joan dira, nola sentitzen zara ondorengo beste 4 urtei alkatetzan ekiteko. Gestioak desgastatu egiten duela diote, zein da zure kasua ibai? Gogokin eldarrakin, neure hondi batean, desgaste hori momentuz eritxin. Nik badakit eta argi daukat, ni baino gu behala. Hau da, talde gonkor batekin goaz aurrera edo goaz. Eta gogokin, martxan dikoan trepa da, labea opilez beteta dago, eta opilak bukatean egitugu, ez? Ordu gogoa jarraitzeko, eta aldi beren nik bai daukat argi, lan honek aizepresio eskatzen eta zikloak bile egiteko dira. Zortzi urte nahikoa dara, ez? Guain gitarrakin, hoxe, ez? Martxan gaudelako eta guain nahatugulako dinamika potente bat, baina jakinda ebaitan erremuga daukela, eta erremuga bile egiteko dutela, nik uste nire uste zintzat. Maila pertsonalean, lanak eta arduratik izan aldu, hasierako ilusio horretan, lagunak ala etxaiak egin dituzu gehiago 4 urteotan. Lagunak eta etxaiak, nik uste lagun asko, jende asko ezagutu deula. Denen alde, edo denak ez dira konforme ondo egin degunarekin, baina nik zentu hortan guratzen dut, lagun asko, laguna lehenengo taldea, zinegotzi taldea, hasieran sartu ginen apenas ezagutzen zinela, eta kriston lagun talde ginean, eta bai igadura, hau da, temporaren zeiozuz, zure lagunez, zure familiari, eta zure inguru baina horreta hortan, eraz positiboa balantza hortan ateratzen da emaitza. Honako galdera hauek ere bildu egin ditu, alkatetza oso pertsonalista dela uste du jendeak. Eta galdetzen dute, zu pertsonalista zaren, agian dagoeneko erantzun duzu, ekipokoa zaitugu, taldekoa zaute zaitugu. Eta gero, hemen aipatzen dute, ezagutu ditugu, alkatetza karguak
guzti aldunak bilakatu dituelik. Zure buru ezagututa, zer hartuko duzu kontuan, zer hartuko zenuke kontuan guzti aldasun hori egiteko? Guzti aldun ez da inon, eskerrak. Ni askotan ere burua koordinatzaile bat moduan ikusten dut. Zinegozio bakuntza dauzke bere egitekoak eta bere egiteko hortan pine da, eta guk egiten dituguna gartatzen zan, eta ez ni bakarrik baizik, eta liberauta gauden pertsonak da alkarren bergi eduki eta alkarrekin lotu eta denai gorkut bat eman eta bat eginez. Baina hemen aldu zoiek eta personalizmoak egia da alkateak askotan hartzen dudarro bat eta figura da, baina taldea ez dela jai daukau. Nik kontu ekonomiko etxiko ajustu ematen ditu eta eskerrak lore kontu gudatzen egiten. Zentzu urtan bintzat, norbanakoa ez da inor, ez da bizitzan, ez dela. Hemen gizaki gara, gizartean parte galako eta inguru bat galako eta gure etxea berdin. Egi bai, eskertu behar dizut, galderak prestatu gabe, idatzi gabe eta ikasi gabe ikarri hori, benetan naturaltasun hori eskertzeko da. Baina gero, argazkien batean hemen paper puskat ikusten ari zaizu, aso egingo dugu. Galderak hemen daude, pasatzen izkiaten, baina irakorritu ben eta... Gorbe hori non baitze, pero segur argazkien batean ikusi esango, jorek ezita bisatu da, ni lan hori hori. Bueno, aurrera egingo dugu, zure zinegotzi, gainera galdera guztiak izuretzako zuzenekoa den, agian lorek edo beste norbaitek erantzun beharko duten galdera da, baina zure zinegotzi taldekoei, zure hiru gauza nabarmentzeko eskatuko bagini, zer esango lukete, eta orain arte entrevista nahiko goxo izaten ari da, akatsen bat edo beste nabarmendu behar badute, ez da giztu aurre ikusi dezakezun hori edo agian zuzenean norbait mikrofona pasako dugu. Lore, gauza onak, hiru, garitu dituzte, eta hiru baino bizikotea, eta gero txarren bat ere hortzea, idatzea. Batzuntzat, bertutean nahi gotuz batzuko Bale. Esaten egin agian batzuntzat, bertutean beste batzuntzat hartu izan daitekela, nahi kataztekin izan duka ibairen hiru ezaguak izan dituzke. Iniziatura duna, hori nintzen da urtetan hati akitxugula, ametsak errealitaten bihurtzeko gaitasuna izan durako. Begik eta dela izan ditu pertsona da, danako gala. Hau da, ibairiak, hau da tolosako denartean, eta izkatu edo ez, hau da. Txarra egokitu gartzizu, ez? Noraiteke... Ez da horrela gokerarik. Nik txarrik ez dut esango, baina... beti oso horretxea da esatea, ez? Pertsona langilea, bai langilea. Goizetik horre dauzka, bereak parte txarrak edo du baino. Goizetik gauea, udalai bere denbora ematen dion pertsona da. Bai, ez dago akatxerako taldeik, Hau askotan entzun du, guztien alkate izan nahi hori ez da, kanpainetan askok aipatu izan duten zerbait, baina posiblea behi bai guztien alkate izatea, edo zer puntutaraino lor daiteke egitasmo hori. Jose Mari Gorrotxategi behin da berriz esaten dit, alderdi alde bat edutzi da guztion alkate izan barra dauketela. Beti esaten dira, nik uste alkatezen zaudenen jende askokin zaudela eta saiatzen zehela. Eta neurri handi batean nik uste gu guztion hau da, guztion alkate naiz eta guztion udala ba, argi daukagu. Horrek ez du esan nahi guztio konforme egotea, baina nik uste oso barne hau daukagula herri guztiantzako kudeatzen degula eta zentzu urtan mintzat hori dagokigula egitea. Horrek berriro errepikatuko, guztiokin ados edo guztiak zurekin ados egotea imposiblea da, ez litzake hona izango ere. Ze goxoak egin, Jose Mari Gorrotxategi egiten gomendioak ere, ez da? Beti izaten dugitzen bat, badirudi zapazteko amate datorrela, baina goxo eratzen egin. Bueno, beste gai batera salto egingo dugu, lehen aipatu duzu udalaren egoera ekonomikoa, eta horren loreren eta altaldearen laguntza hori ez da. Hemen galdera pixente zuden, pixka bat jatu ditugu ez da. Lau urte hauetan, gestio gintzan publikoki, asko nabarmendu dira ekonomia arloan izan diren murrizketak eta mugak. Zuen kasuan, non sartu dira goraitzeak eta non indartu dira
gastuak. Zein neurri ekonomiko ezarri dituzue udaletxeko egoera ekonomikoa saneatzeko? Udaletxean sartu zinetenean zein egoera ekonomikoetan aurkitu zenuten eta orain zein egoera ekonomikoetan dagoen. Laburbilduz, murrizketak eta mugak non egon diren, zer indartu duzuen, zer neurri eta batez ere nola aldatu den egoera ekonomikoa. Saiatuko naiz goitik hasten, hau da, argazki orotor bat. Udala topatu genuen 26 milioi zoro batekin. 26 milioi euroko zor batekin, Parke Losegiaren deskabetza gainean, eta horrek sortu dizkigun aurrekontua zuhurtziera batekoz eta aurre ikuspenak ondo egiten eta gastua erabat kontrolatzeko dinamika baten sartu behar izatean, ezta? Murrizketa sozialik ez da egin. Hau da, gizarte politiketan ez da ezer ikutu eta diru laguntzak ere handizia iritsia azkeneko 2 urte hauetan. Gu gizarte politika diegunen da gizarte arlo soziala, baina orokorrean, bai auzo elkartei diru laguntzak ematen dizkienak, kirol elkartei ematen dizkienak, eta nola ez, gizarte politikak ez, diru laguntzak egoera txarran dauden familiei, AESak eta kudeatu bat izan dugu eta diru boltsak sortu bat izan ditugu beste entidade batzuk, Eusko Jaurlaritza, kasu honetan sortu diko murrizketak tapatzen zulo horiek, ez? Adibidez, emergentzia sozialetan adibidez. Eta hori nola egiten da? Beste leku batzuetan kentzen. Nondik kendu dugu? Kendu dugu batez ere azpiegitu dena. Hau da, ez ditugu obra haundiri gehiago egin. Gehiago mantendu lanak egiten, obra txikien bidez, eguneroko hori errazten. Nondik kendu dugu? Liberazioetatik. Hau da, aurreko legealdian milioi bat euro gastatuta da urtetan, liberatuen soldatetan, guk erdia bina gutxigo gastatu dugu. Kopurua ere ala da eta soldatak ere baxu gotia. Nondik kendu dugu? Protokolotik. Protokolotik ere piku gutxigo gastatu dugu. Eta nondik kendu dugu? Aurrekontua hartu eta zurruntasunetik egiten. Kanpoko enpresaila gutxigo egiten eta etxe barruan udal langileekin proiektuak aurrera ateratzen eta horrela, ale-zale bideratu duguna da ez murrizketak egitea eta zorra erdira bestea. Eta gora izia zentzu hortan, obra publiko ondioietan ez dugula egin. Ulertzen dugu baita, herriak azpiegitu aldetikan egoera hon batean da, hola. Hau da, bi areto itzen dauzka, bai topikakoa eta baita Leido, kulturetxea, musika eskola, udal euskaltegia, zerbitzu aldetikan herri ona da, eta iruditzen dugu baita, zentzu hortan egin behar duguna dela, mantendu dauguna ondo eta herria eta kargarria egin herritarrentzako. Kudeak eta oso zurruna izan da, aurrekontuaren gainean egon behar, eta aldatu dugu lehenagotik zegoen ohitura bazala gastu arrunta eta dirusarrera arruntak orekatzea. Zer lehenago zegoena baino asko zegoen, irikitzalikan diru asko lortzen zalako, etxeak egitearen ondorioz dirua jasotzen duak, baina asko gehiago gastatzen zen, desoreka bat zegoen. Da etxeak 1000 euroko soldata bat jaso eta 1000 berriro gastatzea bezala. 1000 euro sartzen balko dizkizu, gastatu da 150, bazpare berreta bat utzi. Eta horri egin dugu eta hola kudeatu dugu, eta hola kudeatzeko jarraitu. Hola kudeatu behar da, iruditzen zaigu. Tarteka herritarrak eginako galderin gidoietatik ateratzeko baimena daukat, eta aipatu duzu, Elosokiko parke hori, Ibai? Bai, pero indikatu ez izan, bideo nola buena. Aipatu duzu Elosokiko parkeko gai hori, aspalditik datorren aferrada hori, eta urtetan konpondu ez dena, eta azkenean beste aukerarik gabe konpontzea, ordaintzea egokitu dena, baina horrek ziur ematen duela ere horrako ikasgai bat edo referentzia bat udalak bere kudeaketan duen arduraz eta ondoren gotza horretan ere eukibar duen ardura horretaz. Argi dago, hemen Elosegiko 89. urteko kontua da, hau da, eta hemen bai egon dana da, patata beroaren jokua bezala, ez? Nik urrengo uzten diot zorra, eta urrengo uzten diot marroia, eta bitartean nibentza izango naiz, hemen dena egin alkatea, ez? Kiroldegia egin duna, eta gero hemen da, osarketa bat nire oso kurioso zaidela, eta EAJak esaten du, ez? Eske guk utzi dizuena, guk utzi genizuena egiten zuen, ez? Hemen egiten duna udala da. Eta proiektuak jarraia dira, eta proiektuak guk utziko dituzkiogu beste batzuei, eta beste batzuk guri utzizkigute marroiak eta gauza ona.
baina personalizatzea dena alkatearen edo udalaren figura horretan negatiboa da, ez? Bakelosegikin, gaizki kudeatutako gauza bat, arduraz hartu, inorrek hartu dutzu gauza bat, eta guri alabearrez erobiltzeguna, Tribunal Supremoa ja, hau da, azkeneko epaia, azkeneko errekurso juridikoari aurre egiteko gaitasunik etzegolako. Horrez esortu digu, urtero €1.000.000, bertako jabekidei eman behar izatean, €1.000.000, zein azateko zan bestela, zer gauzetan. Gizarte politiketan, frontoia berritzen, edo eta espaloiak berritzen, edo berazubiko azkeneko fasea egiten, edo proiektu kiroldegiaren egiten, ez? Berdintza izan da, €1.000.000 dia, garri bateko 96 milioi besta. Orduan, izugarrizko dirutza da, eta zorrari, lotu barri egu, dinboi ezin dugula gastatu ez egu zantzutan. Gai aldaketa datorkigu, ondakinak horrengoa, eta hemen galdera sorta bat ere pilatu egin duguna, nola bideratzen dugu, ustialduzti bai, errauskai hori gabeko politikak azken muturreraino eraman daitezkela Gipuzkoan. Nola doa Tolosako ondakin bilketa, non burutu behar dira aldaketak datorren agindaldian, eta ondakinen bilketa selektiboan eguneko larogeira iritsiko algara ondorengo 4 urteotan. Bueno, Gipuzkoa mailan, errausgailu gabeko etorkizuna, egingarria izatetik hartago, egin behar da. Direktorizak ala diotelako eta zentzuak ala diotako. Hau da, mundu, errekurtso finitoak dituen mundu bat daukagu, eta ezin duguna da, sortu errekurtso bat, bota eta erra. Ze iritsiko egun baten ezagara egon sortzeko ere, orduan, zentzu hortan zirkularrak izan behar du, eta gaur erabiltzen dugunan bihar transformatuta edo berrera erabiltzen, baina berrera erabili behar da, eta zirkulo egitsi behar da. Tolosa mailan, nik uste sistemak eta malagoen gaudera momentu honetan, birziklazita esaten, horre dakar aurreztea ekonomikoki, eta gutxi gora bera, €1.000.000 bat buru aurreztuko dugu urtean, aurre ikusi egin da baino hobeto, ze aurre ikuspenak izan ziren €1.000.000 batekin aurre kontutan, €1.050 gaude, esan bezala, eta €1.050 itxiko behar nik uste baiet, sistema gobetzeko gauz asko dauzka, sistema hau berritzailea da, Tolosan asmatu dugulako, eta herri asko guri imitatu nahi dabiltzelako, eta zentzu hortan badukaz edo betu, eta 80an nik uste iritsiko behala. Eta gero sistema aparte kontzientziazio mailan eragin da, eta nik uste sistema bata edo bestea izan, edozein moduta biltzen dela, arrakasta etxean datza. Hau da, etxean sailkatzen duguna, da hor datza arrakasta. Gero nola bilduko da, hori beste kontua da. Baina bilketa sistemak ahalbidetu behar du, norberak bere etxean hori egitea, eta hori ahalbidetzeko hobena zer da, kontzientziazioa. Hau da, egin behar hartzea. Kontzientziazio horren arira, askotan gertatuko zitzaizuen, nire ibitza kanpora jo, eta zaborraren kontzientzia horrekin zer eginez izan. Dagoeneko gure buruan eta gure bizitzan dugun eredu bat ez dagoelako, ez? Usteak horrek adibide garria erakusten duela, ez dola kontzientzia hori ere aldatu den lanari buruan. Horreko azte buru baten Burgosen ginen, koladraiarekin soltero despedida barriako azkontzen dalako. Eta lagun bateko isi zara ziten, jode, ez zaukat, hau da, benezteko etzegoela eduko entzik, eta zanean, bida, erabat barren auta daukagu egin behar den gauza bat, ez? Eta hoi nik uste positiboa da, negatiboa herrialde hori da, baina guk, horrek erakusten dut guk, egunerokoan barren auta daukagula, sailkatu egin behar dela, gure egin behar dela. Europar instituzioetatik txalot egin dute sistema edo modelo berria, baina batzuko badirudi erabidetan nahiko tartirik ez da horrelako berri entzat, ez da horrelako sentsaziotik hori dutzen egin. Era bat, eta hemen etxian, hemen daude lobby batzuk, hemen errauskailu bat egiteagatik €500.000 kobratu hartu duzten zenbait konstrukzio enpresa, Diana berdinak finantzaz dituzten zenbait komunikabide talde. Orduan, hemen interes batzuk zauden, eginak eta antolatuak, errauskailua egiteko kontratua, aginte makila aldatu, hauteskundeak eta gero, aginte makila aldatu, inokiazten nago emantzan. Orduan, interes hori egin mine ematen die, Tolosako faktura egon dina, ondatik biltzeka da. Osa, bestela beste asko, orduan, hemen interes ekonomiko handiak zeuden, denon interesen gainetik, eta orduan, batzuntzako negozio zena, zapuztean, altxatu dira, eta altxatu dira bere biziko indarrarekin, hori argi dago. Gidoia itzuliko naiz eta merkataritza dugu horrengo gai. Gaur gainera, atzo egin izan gero merkaterik antolatuak egitasmo bat, gaur eta ben nagusien edo kulturaren, artearen gale horretan ere bada zer ikusi da zer egin. Eta galdera kola dio, merkataritzak oinarri sendoa duela Tolosan. Zer egin erreferente izaten jarrai dezan.
Larramendi auzoan merkatal zentro handi irekiko dute, udaletxeak izan nahiko ekiditeko aukerari, uste duzu merkatalerekin berri bat jartzen kalte egingo diola betiko merkataritzari? Bueno, zer egin argi dago, lana eta lana, referentzia gehiago. Bai merkataritzan da baita udalgintzan perspektibakin lan egin behar da, irekintzan bezala, hau da, badurako luzera begira lan egiteko plangintza jarri behar dian martxan, belaranaldi aldaketa daukagu, 55 urtetik gorako merkatari asko dauzkagu, zentzu horretan lan egin beharko dugu, denda horiek itxe horretik pertsona gazte batek relego hartu dezan, eta hortarako iaz lortu denun merkataritza eskola lanbide institutuan, hau da, ziklo formatibo bat daukagu, bertatik handatzen dian gaztiak ea erakartzen ditugun relego horietan sartzen, kontzientziazio kanpaina egin behar ditugu konsumo lokalaren inguruan, azkenen konsumitzaileak izugarrizko eragina du, bere esku dago nun erosten duen arabera denda horri dira ustea edo urbili ustea. Orduan, plangintza zehatza daukagu, Tolosa referente izaten jarraitu da merkataritzan dauzka ditzan. Ze horrek eragiten du bere herria bizia egotea, herri jentea egotea eta jareak jende zegotea. Orduan, ikuspe komponente sozial hori dauka. Carrefourren aferan, Carrefour datorren agotikan, hau da, 2009an plan generala onartzen da, aurreko korporazioak eta horri, ematen dio esparru horri, aktibitate ekonomikako lurzoru erabilgarritasuna. Eta hortikan, aktibitate ekonomiko horren izaeran, etortzen da lurjabe pribatua da horren jabe, eta etortzen da Carrefour kasu honetan, eta saldu egiten du. Saltzen dio jabea Carrefourri, eta Carrefourrek orduan eskubide guztia dauka. Gugor ezin dugu ezer egin. Eta ondoko partzela baita gaina, gaur egun berdea dagona edo irikidoa dagona, esto berdina dauka, katalogazio berdina dauka. Egiten nahi gehan da, plan general berri baten modifikazioa edo plan general zarraren modifikazioa egiten nahi gehan, etorkizunean horrelako esparrua jartzea galarazteko. Eta horretan gaude, baina guri gainero egun. Eragina izango du, guk egin dugu ikerketa oso sakon bat horren ingurun, eta batuak gu dauzkagu, eragina bereziki eroskiri egiten dio. Maxi Eroskik egin ditun obra guztia berezia kasualitate bat, eta eroskiri izugarrizko eragina egiten dio. Zergatik, komertzioan komertzio estilo ezberdin daude. Carrefourrera jungo da, kotxeakin gaur egun erostea juten dan hori. Kotxeakin gaur egun erostea juten da hori, ez da aldezarrean egoko komertzioan erosten duen hori. Edo produktu hori ez da berdina, ez? Orduan, merkataritza txikiei ez ziolako eragina egiko, gu daukagun datuak esaten dute ez, eta lortu behar duguna da, gaur egun Carrefour horta jungo dana, eta lehenago, behasaingo Carrefourrera edo urbila juten zan hori, Tolosatian pasagabe, Tolosara ekartzea, Tolosan sartzea. Orduan hor badugu erronka bat izango ditzakela, horrea kontsumitzea jungo dan hori herrira bertan erakartzea, ez? Eragina izango du, baina batez ere superfedizia hundien, maksimo. Lehen aipatu dut, norbaitek galderak bali badauka, esku batxan zain, mikrofono bamako horre mediarentzat, eta bera amaitutan tarteka begiratuko dut. Si alguien tiene alguna pregunta que hacer, hay alguna pregunta hemos recibido también en castellano, Ibai responderá en castellano, así que levantéis la mano y os pasaremos el micro. Gero ez barima dago, guk aurrera jarrituko dugu, baina tarteka hori begiratuko dugu. Hizkuntza aipatu duzu eta horrengo gaia euskara dugu hain zuzen ere, zuek udanean sartu zaretenetik, euskararen erabileraren alde egin dituzuen hiru ekarpen aipatzen itzake. Bueno, barrura, hau da, udal barruko komunikazioa era bat, guta langileen artean, langileak eta gure artean, naturalidade batikan euskaldun du egin da era bat. Udaletxeko barruko hizkuntza euskaldun du dugu. Hoi, netzako oso importantea, agian ez da jaben beste ikusten. Udal departamentu barruetan da baita euskara plangintzak egin ditugu, jende arteko hizkuntza da baita naturalidade baita euskara aldatu dadin. Bigarrena, euskal komunitatearekiko, hau da, bai komunikabideen ataria 28ekin sortu dugu epe ertaineko diru laguntzen banaketak eta bereien proiektua bateratzeko egiten egilean lanak. Galtzaundikin batea, bereien egonkortasunari begira da baita eman dian pausuak eta bigarrena da baita kanpora begira gordan industri importantea da baita bai kirol taldeekin eta gaztien hizkuntza ohiturak euskara bilakatzeko ematen dian pausuak. Hirugarrena euskaltegiaren inguruan, hau da, euskara ikastean doakotasunaren alde ematen nahi gehan pausok, eta ezakit, laugarren baten bai aipatu nahiko nuke, udal kontratazioetan. Gurekin udalakin kontratatu nahi dian zerbitzu guztien ja euskara baloratu dugu, eta horrek eman duena da, konstrukzio enpresa asko adibidez,
euskerako ziurtagiria egitea, zegoen 5 puntukin puntuatzen dugu egunetik. Orduan, horrek eman du, euskalduntzen politikak ematea zenbait enpresa pribatutan, udalak, berarekin harreman hortan eskaino egiten dudako, edo puntuatu egiten dudako. Hor bai aipatu nahi dugu dakar, igual izatzen inez, subdelegado del gobiernoaren figura. Dauzkagu 8 denuntzia udaletxeak momentuetan, euskera politikak sustatzagatikan, euskera eragile diru laguntzak emateagatikan, eta bar, eta bar. Baina, bueno, Inkluso diru laguntzetan ere euskara baloratze gutxagatik, ez da horrek baita. Bueno, parekidetasuna dugurango gaiei bai, emakumeak ahalduntzeko politiketan zer ekarpen espero genitzake ondorengo 4 urtetan. Bueno, hoi izan zen, aurreko legealdian, martxan jarri genuen, argi genuen, genero politikak, gizarte deneko proiektuak bigarren mailako herritar izateari utzi behar diola. Hor kriston dana dago egiteko, gizarte oinarri patriarkatu batean bizik ez, oinarriak zimentuak aldatu behar dira. Oaintxe berriki onartu du udaldeko plenoa 3. berdintasun plana. 3. berdintasun plana oinarria izango liak urreko legealdian da 5 urteko plan bada, transversalidadea. Hau da, genero politikak udaleko lanketa guztietan, departamentu guztietan zeharriak horiek atzea. Beti zaten dugun lupa mori hori udalgintzan adostea eta osatzea, eta horrekin lan egitea. Bigarrena, emakumeen parte hartzea ikartzea, zenbat esparrutan gizonenak ematen beti gizona daude, ez? Horrek lotutua dauka zaintza etxearen arlo pribatuaren lan egitea edo baita. Ohiturak aldatu behar direlako bikoten artean emakumeen parte hartzea areagotzeko, horrela da. Eta hirugarrena, emakume elkarteekin batea lan egitea, gizon edo esparru maskulinizatu horiek aldatzen joateko, ez? Eta hor, idea bat, berdintasun politiketan denak eratzen dugu. Hau da, gizonei, gehiegi erakutsi zaigu gizon izatea, gogor izatea, ez sentitu araztea, eta denok feminizatu behar dugu bere burua pixka bat. Orduan, zentuetan handi dugu, kristolan dugu egiteko eginda, izateko, leheno udal teknikari bakarra zegoen genero politikentzako bi daude, bikoiztu egiten dugu personalak, eta horrek asko lan gehiago egitea ekarri du, baina asko dugu egiteko. Baina inoago bat, denbora zer esku gabiltzarako, mugikortasunaren inguruan politikarako ideia berririk baote duzuen ondorengo 4 urtetarako bat. Biziltan erabila sustatu indartu eta nagusitu. Aixialako gauza bat baino egunero dako tresna bat dalako, biziltan ibiltzen den jendea da gane, biziltan joana zoriontxuko dako, eta hori sustatu nola, bidegorri zarea ikartzen, aneta Tolosa bidegorria oantxe egiten hasiko da, azkenen lortura dako, diputazio di esker. Belena patio alde zarran, eta 26 biziltantzako aparkaleku itxi bat egingo da, patio bat erreskuratu dugu gaina, oantxe gaztateko hau. Eta hortan jarraitu, argi daukagu bide gorrin sarea indartu behar dugula, herrien artean eta gero eskolekin. Batez ere umetxoak eskolara seguru juteko bide gorriak jute dezen, baina sustatu behar dena da, herriko errepidetan bizikleta herritik jutea. Kotxea da mantxogo jokarduna eta bizikletak nagusitu bat du. Orduan, mugikortasun politiketan bizikletaren erabilera afirmatiboa, politika afirmatiboa, sustatu bizikletaren erabilera egitea modu guztietan. Horreko galdera sortak motzean izen buru, eta horrela mozoz bango dira. Arloren batean zerbait gehiago nintzen ezaketela ustean duzu, zertan izan zarete eskaxea marko. Anistasunean. Atzo duen konzentrazio bat egiten, Tolosako gizonezko bati, bere azalaren kolorean gatikan, segura eta atzut egurtu dutela. Dauzkagu afirmazioak, kanpotarari diru laguntzak ematen zaizkion. Hau da, xenofobia bat indartzen ari da, diskurso racista bat indartzen ari da, ohikoa da krisi garaietan, baina horiek anulatik bat dugu. Ez dugu nahikoa egin ikusten anistasunaren inguruan. Euskaldunen Tolosarroi mugak ez dizkigute inoiz itxi behar izan dugunen kanpoa jongean, Euskaldunok jende asko jaso dugu 70 markadan, 40 markadan Estatu Espainiolan aldetikan, inoiz zaizkiateak itxi, inoiz ezin geha ezker politikak sustatu nahi ditugunak eta ezkerrekoa garenak inorri pertsonak, inorri ateak itxi. Horre lan egin behar dugu, ideologi lana da, adirazteko hemen etxetikan alde egiten duguna, beharrangatik alde egiten dugula, eta zentzu horretan egin behar duguna da, jende hori lana eta jende horren bizibatitzak bermatzeko politikak indartu, gizarte politikak indartu, eta hizkuntza behikularra kasu horretan euskera egitea sustatu edo lara zentzu horretan egin.
etorkinekin jarraituko dugu, horrengo banderan, Tolosan etorkinek dituzten erraztasunen aurka entzuten da kalean. Zer dago egitik, edo zer dago aurrekostu gezurra. Eta hori behin da berriz, eta gure guntako bakoitzak adia behar du. Laguntza politika denak berdina dira denentzat. Gertatzen dana da, askoz etorkin nio daudela, egoera askoz larrikoan gu baino. Guk, langabezian gelditzen balen bagea, familiko badaukagu askotan laguntzen gaituna. Langabezia askotan jasotzeko eskubidea daukagu, kotizatu egin dugu. Dokumentazioak ez daukan pertsona batek ez du kotizatu, kale gorrian dago, ez dauka ezer, eta ez dauka inor, ez dauka babesi. Gezurra da edokinean diru laguntzak jasotzeko eskubidea gehiago dutenik. Eskubideak denontzako dira, kentzen dianean ere denontzako kentzen dira, bezalaxe. Beraz, gizarte politikak denontzako dira, eta gizarte politikak egon behar dute, egoera larrian dagoen hori, edo horrek, behar hori nahi du jaso ditzan. Jarri bat diana bitartekoak, jendea egoera larrian egon ez adin. Jendeak lanek, jendeak ez du egon nahi langabezian, ez guk eta ez etorkinak ere. Beraz, bitartekoa jarri horretu gorotarako, baina nire aldetikan importante duzen guk gudetikan politika bideo jarraitzea eta jorratzea, baina hemen ezkerrekoa da oro, planteatzea ere, gizarte zerbitzuak eta laguntzak denontzako direla, eta inorra ez dela karidadeaz bizinak baizik eta eskubideiak ezin zeztugula lapurtu, eskubideiak hiritar, gizarki bezala eskubideiak dialako. Gazteizko diskursoak indartzen dira ez bakarrik Gasteizen baita hemen ere, anulatu behar ditugu. Pertsona gara eta pertsona izategatik eskubide batzuk izan behar ditugu, eta horretarako errenta eta fiskalidade gehiago daukana, gehiago pagatu behar du, gutxien daukanak zerbait izan bezan. Lapurra handienak ez dauzkagu erregeia lapurtzen duten artean, edo hor egongo dala baita bere egiten duna. Lapurrak gehien dutenak dira, eta bolsan dauden irutxe baita maustan dauden enpresa guztiak, eta horiek dira berentan lapurtzen dutenak. Indartu ditzagun bezko horiek, eskotan besteak indartzen dira gehien bat. Etorkin jarraitu eta bai, eta da, erraditate berri bati, garai berri bati, etorkin gehiago edo etorkinak etortzen jarraitzen dutela, eta Tolosan leku bat dutela, baina galdera da, nola ikustarazi, hau Euskal Herria dela, eta ez direla Espainiara etorri, nola integraziorako programa horiek bideratu, alduzu zerbait buruan, galdetzen dute. Egiten da, hau da, Tolosaldea garatzenen bidez eta migrazioarekin egiten da, Tolosara etortzen da, erroldatzen dian guzti hori, egiten zaizkie, harrera bat egiten zaie. Harrera hortan esplikatzen zaie nun dauden zerbitzu publikoak, eta nun dauden. Euskal Herrian, legali honetan maila datu da, Euskadi kontzeptutik Euskal Herria kontzeptura pasakea. 7 herrialdeko lurralde batean daude, nun hizkuntza da euskara gure hizkuntza, nun euskalduna garan, eta hortan egiten zaie harrera bat. Eta gero bere seme alabak D-ereduan eskolarizatzen dira, beraz, barnea daukate ez. Zer egin behar dan gehiago? Nik uste euskalduntze hortan, bigarren generazio hortan, emurra eman, ez? Hau da, gazteak bere seme alabak euskaldun izateko lan egin, eta batez ere aktibitate extraeskolarroietan bere lagundu euskera izan egin, bere hizkuntza behikularra. Hortan gabiltza, baina sakondu barra daukagu hortan, ez? Gauza txikioak denborakin, baina Tolosan badago komunidade bat, eta oso kuriosoa da, zenbait txinatar, semeak euskera zakitela, oso txikia dira, eta gurasoekin txinatara zitzaiten dute, baina bendik anertea ez dute asko menperatzen. Gizarte honetan gehoza hizkuntza gehiago ikasi, hobe. Baina posta ematen du, bereinaz umeen hizkuntza lehenengo hizkuntza euskera dela kontuatzen zelako, ez? Baina asko dago egiteko. Asko dago egiteko eta asko hitz egiteko, gai mamitsua da, berriz ere onbitean, horbaitek alderik egin egiteko balu, zehazki gaien inguruan, edo beste gaien baten inguruan, horbe esan ez dala, bestela gai gehiagorekin jarraituko du. Hau ere galdera motza da, kargu politikoengatik zenbat diru gastatzen zuen udalak, hilean zenbat horrengoak galdetzen dugu. Ian ezakit, 4 urte horietan liberatuen soldatak 1.000 bat izatetik, 950.000, pasatu geha 4 urte horietan izatea 930.000 o erdia baina gutxiko. Kalkulo gileko batea, ezakit. Baina erdia gutxina, gazto protokolo gaztak 950 petxi ditugu. Unibertsitarioak azterketa garainan ez du xamar ibiltzen dira liburutegian. Pentsatu duzuen berriak eta ordutegiak luzatzea. Zergatik gau ez ere liburutegia zabaldu, zergatik ez gau ez ere liburutegia zabaldu zenbait datetan.
gai hau desente jorratu dugu. Otsailean egin genuen azan, irikin genuen gehiago, oain txe bertan topaguna irikita dago kulturetxean. Oain aukera dago ditzake, otsaien lehenengo intentona edo egin genuen, oain maiatzen berriro, egiten da, oain txe irikita daude ja. Goizuko behatzitatik antxaldeko 8 arte, beti dago zerbait irikita. Eguardin goizean irikitzen da kulturetxea, eguardin iztendaneako topagunea ja irikita dago, orduan 11 ordutan ikasteko aukera dago. Gaur zaitasuna da, gau ez irikitzen dugu neurrian, norbaitek egon behar dula, uda lankile batek egon beharko lukela, eta kulturetxea zen dara irikitzen. Kulturetxea irikitzen zuaten nagusia eta eragin guztian ibiltzeko aukera dago, ez? Eta hor sortzeu segurtasun edo arazo bat. Hala ere, bigarren aldi honetan ikusi dagoen ez otean nahikoa 11 ordu eragin publikoak irikita egoten, eta gaueako bezala, beste aukera izango litzakena da, ikaslea beraiek taldetxoa sortu, alegia, okurritzen zait, ardura hartu ezatela beraiek, bermatzeko kontrol minimo hori, ez? Ezakit, nik gai hau askotan etorri zaigu mahai gainea, eta horregatik lan egin duguna topagune irikida hortako, ez? 11 ordu ikus ezagun nahikoa da, bestela, jarraituko dure egin izketan, ze galdera hori dator, baina galdera hori idatziz egin ziguten ikasleek dure hilabete batzuk. Azkenan, motzean izen burutu dugun talde honetan, noizko Larramendiko zubia edo pasarela? Jode, bai kuriosoa da, lehenkoan PNV egin bereiz egon ezkio bere egin dutela. Eta bere ez dute behar. Larramendiko plazan dagoen belarrunea, hau da, azkeneko ere egin blokea egin ez dana, egitean, konstruktorak, kasultan Amenabarrek, obligazioa du egiteko, eta badago sinatuta pauean. Beraz, noiz egingo da, Larramendiko plazan, parkean atzen, autopistara Uzturre kalean parean dagoen blokea, oaitxo bertan, hortikan kendu behar dituzten txakarra hori tentzen dutenean, egune orko ere egiten danean, horrekin batean, urbanizazio gastu moduan pasarela egin behar dute, beraz, gu egon edo beste batzuk egon egingo da, noiz eraikin hori egiten danean. Noizko bere joerako amindutako aparkalekua? Gaio, hauten egin egin genuen aparkalekua. Auzotarrekin erabaki izan, horri lehentasun eman baino Eliza inguruko urbanizazioa egitea. Eta Eliza inguruko urbanizazioa guantxe dabiltzan obratan ezagin badute bukatu. Esan aurten de baita 200.000 eurotian gora inbertitu ditugula etxen, zimentazioan, eraikinean moitzen izaion lurra. Eta inbertsio planekin jarraitu marko dugu, baina de baita lan dauzo gehiago dauzkagu, aurten urkizun deposito berria egin nahi da, abuzto ura gabe gelditzen dira, eta ura lehentasun bat da. Eta orduan aparkalekua ikusiko dugu aurrerago egiteko aukera, baina esan de baita aurten bere lehen etxizutela aparkalekua egin aurretikan urbanizazioa egitea Elizaren inguruan, abaetxe eta Elizaren inguruan. Noiz jarri behar duzu Amaroz eta Txarama artean agia? Hoi lehenkoan bizilagun taldea egitzuna zuzenen galditu zidan. Diputazio dagokio. Eta badakit Luisa Leaburuko alkatesa hor da bia diputazioakin negoziatu nahien hoxe beha. Gainatontak egiba da, porque bidegorre Txarama, hau da, baino, bide papelera zatik hortan egitea etxe bizitzak, etxe bizitzak ez, egin da urbanizazioa, argia dago, eta hortikan Txaramara 200 metro falta zaizkigu egiten. Guk ezin dugu egin, hau da, ezagukigulako guri, hemen badago karretera diputazioarena, eta badakite Luisa Leaburuko alkatea hortan dagoela diputazioakin hitz egiten, lortu dute paso zerroa egitea oantxe bertan, ermitak hortan, eta urreko apian izango ditzake, beraz duke gehiagitarratu behar, porque ez da obra zibil handia. Trukaketarako edo bigarren eskuko azoka, zergatik ez da egiten Tolosan? Tolosan merkataritza garatzeko merkataritza mahai bat dago. Hau da, eragile desberdinak elkartzenean esparru bat. Bertan, ez da oso begionez ikusi inoiz bigarren eskuko azokaren inguruko gaia. Hala ere, nahi bizai bai daukala bere bezero eta bere jendea multuko duke, baina bihurtzen zaila larun batak zaila daugula zentroa. Hau da, Tolosan azkago gilo azoka, zerkausia Euskal Herri plaza eta Plaza Kristales, eta zentzu horretan bintzat esparru horretan ez dago lekua egiteko.
beste kokapen babiatu batko genuke eta beste maiztasun batekin egin edo beste egun batean egin, ez agian duran izan ezakit. Gai lehenago ere jorratu dugu, orduan aukera horiek azaltu beharko dituzke eta proposamena egiten dutenekin batera beraiek aderna ikusten dute. Iparraldean oso zabalduta daude horako pintaxe azotak. Garrakazta hondiz gainera, Bai, nizta txatarrak askotan baino. Bai, eta bueno, zertzea da. Tolosa oso lotua dago azokekin. Eta nik uste ondo egingo bagenu, arrakasa izateko aukera duzutela. Ez da dizut, garatu beharreko gauza da, baina bai, hoi sustatu nahi duten eragileekin zuzenik. Langabezia, industriaren beheraldia, udalak zer egin dezake arlo horietan laguntzeko? Bueno, udalak egin dezakeena egiten duna eta jarraitu egiten hori, ez? Tolosaldea garatzen bitartez egiten dugu garapen sozioekonomikoa. Horren bidez, diru laguntzak eta enplegu programak eta bideratzen egia ikuspegi integral bat dian hartzeko, eskualdean dauzkagu indarguneak reforzatzeko, eskualde industriala izaten jarraitu behar dugu, zer hor dago muskuloa, eta zentzu hortan, oantxe bertan, Tolosaldea saretzen hor dugu mai sozioekonomiko, hau da, bai eskola, udaletxe, sindikatu, enpresa, Tolosaldea garatzen, Tolomendi, sektore ezberdinetako eragileak osatzen dugun mai bat, hor diru kutxa sortu dugu, 25.000 eurotakoa, 28 udalen artean adostu dugu IAEA, Industrial Actividades Ekonomikasaren 10% portala bideratzea, eta mai hori, eragile desberdinen arteko mai horrek erabakitzea zertan inbertitzen den, ez? Zer esan ditu honekin, egin behar dugula eragile desberdinen artean, interes partikular desberdinak izan arren interes orokar bat daukagu, eskualde erakargarri bat egiten, eta horien artean adostasuna sortzeko erramitas sortu dugu, baina adostasunak sortu behar ditugu, ez? Beraz, zer egin behar dugu lanean jarraitu. Nik uste, sortu dugun esparrua, laneako esparrua egokia dela, eta guain garaia da, fruitu horiek, gai jasotzen nire egiten azteko. Horremo galderak honela dio, memoria historiko gai sentibere izanik, gehituko loke zinema gintzako baten agerien utzi dola gainera guri ogosa horren egokigunez, zer ekimen burutuko dituzue udaletik? Aipatu nahiko nuke egin dian batzuk. Aipatu nahiko nuke aurreko astean, azkeneko 40 urtean kendu gabe zeuden plaka frankista guztiak kendu direla, aztarna frankista guztiak kendu direla, bazan garaia. Alemanian ez duzu inin topatuko esbastika bat, eta hemen oendikan atzo arte zeuden. Panteon Zabala Berazubin zegoen plaka hundi baten ordez, Gernika bat jarri dugu. Simboloz beteriko aldaketa izan barri duzen. Iruditzen asko daukagula egiteko, bidea horretan hasi gehala, arrantzaiekin sinatu bete dauzkagu bi hitzarmen. Batak 1958 hau da, frankismo eta postfrankismoko lehenengo urtean artean, herriaren azerketa bat egin nahi da, hau da, herria frankismoak izan zuen aztarna eta represaliatuak jaso nahi dira. Hoi alde bat ikan, eta bestetik handokagu 1980 arte, kasuntan 15 arte, gaur egun arte, giza eskubideen urraketak herrian eta herritarra jasan dituztenak aztertzea. Lan hortan dago arantzadi, 2 urteko lana da, eta lan horrek emango iztugu oinarri berriak lanean jarraitzeko. Bitarten, oain gaur egun arte, lehenengo legaldi honetan lortu ez egun gauzat martxan jarreneko genuke. Udal alderdien maila. Hau da, ez egun lortu, alderdi batek EAJak ez dulako nahi izan lan maio eratu, baina nik uste erantzun bizun badagula, bizikidetza foro badago bezala, jada alderdien arteko foro bat sortzea. Zertako, izaiteko hemen tratatu danaz, eta gizarte, eratu nahi dugun gizarte horren inguruko oinarria zeintzen batko luketen hausartzea. Hoi egin behar dugu, edo berko legalditu horren bezako da. Bueno, gaurko galdera idatziz iritsi da udaletxera. Pregunta que llega por escrito, redactada al ayuntamiento y que dice así: hola, me gustaría saber vuestro proceso de actuación ante una supuesta situación. Aunque parezca un poquito complicado, todo ello tiene una explicación. Si algún día hay oportunidad, me gustaría explicaroslo. También la dio. Ejemplo: Tolosa necesita un parking urgentemente. Tiene uno y está muy viejo. El ayuntamiento llega a un acuerdo con una empresa. Le cederá unos terrenos, le dará X cantidad de dinero y lo explotará de manera privada durante X años. Pasados los cuales pasará a manos del ayuntamiento, paréntesis, si sigue en pie, el parking. El parking se construye, varios ciudadanos alquilan plazas a un precio nada barato. Al poco tiempo aparecen malas construcciones, goteras, grietas, suelos descascarillados, etc.
Ello no impide el aparcar, pero sí ocasiona molestias muy serias a los usuarios. En este momento el propietario, el constructor, tras la insistencia de los usuarios, hace varios arreglos, apaños, dice el ciudadano. Pero los problemas siguen, los problemas siguen y algunos se solucionan, pero aparecen otros nuevos. Los usuarios están desquiciados, la constructora les da largas y excusas de malas maneras, pero sus molestias no desaparecen. ¿Qué tendrían que hacer? ¿Qué implicación tendría el ayuntamiento? Y esos parkings los construyó una constructora, Arkaitza, que cerró, y la empresa adjudicatoria o la empresa constructora, la que construyó, que ahora es siglo XXI, la que gestiona todo eso, tiene 50 años de derechos para gestionar ambos parkings. Ambos parkings se construyeron primeramente en diversas fases. El parking de la Alhóndiga, es el que está debajo del centro de Uzturre, se construyó el parking y se vendieron las vallas a 18.000 euros, y antes de que se construyera la residencia de Uzturre se abrió el parking. ¿Qué sucedió? Que el ayuntamiento entendía que los problemas que había de goteras se terminarían cuando se terminase la urbanización de encima y el centro, ¿no?, gerontológico. ¿Qué ha sucedido? Que se han terminado las obras de urbanización, que se ha terminado el gerontológico y los problemas siguen. Pero la licencia de primera utilización del parking está dada. Entonces el parking está abierto, las líneas están vendidas y los problemas están ahí. ¿Qué se está haciendo por parte del ayuntamiento? Cada X tiempo se está trabajando y se está exigiendo a la empresa constructora que se solucionen los problemas de gotera, de filtraciones, de humedades, etc. En el parking Lapurdi, más de lo mismo. La diferencia es que en el parking de Lapurdi, que al mismo tiempo había tres obras diferentes de tres constructoras diferentes. Uno, quien estaba construyendo el parking; otro, quien estaba construyendo las viviendas de al lado y la urbanización de encima; y otro, la agencia de aguas, que era el consorcio de aguas Barcato, que estaba construyendo el colector. Y mientras se estaba construyendo el colector, el tráfico vial se estaba pasando por encima de la plaza cuando los ingenieros dijeron que el parking no soportaba tanto peso. Entonces, en ese caso, estamos haciendo lo mismo. Baño, en este caso, en el de la Pública, por ejemplo, lo que ahora vamos a hacer es cambiar toda la plaza, todo el pavimento de la plaza, lo va para el ayuntamiento, porque entiende que parte de la responsabilidad en este caso es del ayuntamiento también, y ver si solucionamos el problema de las filtraciones. Baño, eso no es una historia ficticia, eso es un problema real que se está sufriendo en el parking de la Alhóndiga y en el parking de la Purdi, pues por haber trabajado y haber gestionado y haber hecho una obra y haber dado la primera licencia demasiado rápido, no sé por qué intereses o por qué presiones que pudiese haber. Eso pasó en la anterior legislatura y a nosotros como ayuntamiento nos toca gestionar. Lo que no sabemos es cómo lo vamos a recibir, cómo el ayuntamiento lo va a recibir dentro de 50 años, de 44 años. Porque esas obras al final serán públicas. Hay poco de alegoría, porque efectivamente no se sigue en pie. O sea, que la ciudadana que redacta este escrito ya está insinuando que... Vale, lo curioso es que el parking de la Concha, el último parking de la Concha, que tiene 5 pisos subterráneos, no entre ni una gota de agua y tiene el mar encima suya, y aquí pues entra agua por todas partes. Pero bueno, se está trabajando en eso. Si no me equivoco, con la misma constructora como responsable del parque. Bai, Arkaitza, creo que conocida por todos, ¿no? Orduan, y es un marrón para el ayuntamiento. Pues eso, pues trabajamos y presionamos para que vayan cambiando las telas asfálticas y telas asfálticas que están rotas en superficie, y vamos parcheando, intentando solucionar el tema. Pero el tema es complejo y el problema es gordo, sobre todo para todos los usuarios que han pagado con una raya de aparcamiento y que ven que el suelo está mojado y está húmedo y hay charcos. Azken txapan sartzen ari gara, berriz ere aipatzen dut dugu, horretik galdera egin nahi balu, esku beltza eta mikrofono bilu egin. También quisiera hacer alguna pregunta al alcalde, pues que levante la mano y eso se nos llevará un micrófono. Urrengo galderak ibai aurrak eta gaztetxoak ditu izkide, eta honela dio, berriki eskoletako gaztetxoekin izan duzu bilkura. Zertaz enteratzen dira gaztetxoak? Zertaz enteratzen dira? Asko gauza zertaz. Lehen egin una agenda hogeita bateko
bilera edo foroa, pleno aretoan, eta hor mugikortasunaz eta no gaina gazte bat galdetu dit, mugikortasuna eta energia izan nahi ditun baitzat. Berei puntu guztien lantzen dituzten bigai horiek eta gehien bat lehenago mugikortasuna bizikletan inguruko erabilera, berei nola perzibitzen duten bizikletan ibiltzea segurtasuna, ez? Kotxeak nola ikusten dituzten, eta horren inguruen ditu ginen hitz egiten eta berei konpromiso hartu zituzten. Gazteekin dela eta aurren hiria proiektua daukagu sortuta, aurren kontseilua sortu dugu, 8-12 urte arteko ikastola edo eskola bakoitzeko gela bakoitzeko ume bat dator, eta 55 ume etortzen dira. Eta ze esaten dute, gauza pila bat eta gauza asko interesanteak, ze ume bat oso garbia da, eta ume batek gauzak edo garbi ditu. Ume asko planteatu duten adibidez da, plazatan sentitzen dira molestatu egiten dutela jolasten dutenean, ez? Eta jende asko esaten direlako, niñok ez esatu daki. Agian, eta hortian guk hausnarketak egiten ditugu heltua dagoen hausnarketak. Hausnarketak izan daiteke agian, plaza askotan terraza gehiagin jarri ditugula. Permiso gehiagin banandu ditugula, ze guk nahi bali badugu erribizioa izan, erribizioetan umeak kalean jolastu behar dute. Eta hortarako, umeen ahotsa entzun ezin barra. Hoi da pixkat aurren hiriaren proiektuaren helburua, beraien ahotsa entzutea, eta ezakit bideoetan gaude. Herritarrak helburu dio helgo gaiak, ladrilen aurrean pertsonak izan dituzuela kontutan, egin agarri zentzun ditugu, zen ideia dago horren azpian. Nik uste hemen esaten eginena, herri irisgarri bat egitea, herri atsegin bat egitea, akzeso azeretako rebaje guztiek egitea jendea gero eta jende dugu dautagulako, gauza txikien bidez gestionatzea, gizarte zerbitzuetan ingo murrizketarik ez egitea, alde zarra bereziki zaintzea, auzoak erabiltzeko plana martxan jartzea, etxe hutsak merkaturatzea, ikusten dugulako kurba demografiko negatiboa izango dugu urteetan. Pertsona artean jartzen dugunen ez da bakarrik da lan egiteko forma baten iruditzegulako kaleak, jende ez gainezke bateko kaleak accesibleak izan behar dutela, auzo bizian nebali ditugu auzotarrekin, auzo mantendu planak egitea eta bere izatea zintzuk dira lehentasunezko obrak egin behar dianak, pertsona lehenago parteak zertzeiten duen bezala egitea foro guztioetan. Azkenen, udala tresna bada, herritarren beharra iztenbideak jarreko. Behar guztiak ezin dira egun berdean asetu. Eta zentzu oso da baita herritarra jakin behar du udalak ze egoera daukan, eta ze bagia ebide eta ze aukera dauzkan, ez? Eta hori nola egiten da, pertsona erdigunean jartzen eta egoera eren berdi egoitea ematen. Guk ekonomiko gialba genu gauza gehiago egiteko nahi izango genuke, baina zugutzen zaren auzotara, zanez, €200.000 zertak jasatuko ditugu, eta gozo argi dauka etxeko gestioan bezala, lehentasuna markatzen eta adostasun eta iztetzea orduan. Nik uste, auzo mantenu plana, noain beraztu duen adibidez aldatu den afera guztioi beraiek eskaudia izan zen, jakinda gauza gehiago oskatzen zituztela, baina zintzia lan momentuntan egin, orduan, hori egin da, ez? Zer nola, auzotarra erdian jartzen da auzotarraren kaso egiten? Herri bizian, zer azpimarratu nahi izan duzu ideia horrekin? Azkeneko bi gauzetan esaten dutena. Kaleak espazio publikoak okupatu da jendea egon da daia kalean. Ez ditugu nahi kale higia, jendea etxean, jendea kaleak konpartitzeko, bizitzeko, eta horren baitan idea horrekin sortzen dian planteamendu guztiak, ez? Aurren hiria, mugi tolosa, azkenetan elkartzen dian antxona bona paseatzeko, azaltza eskusa badala, elkarrekin egon eta elkar ezagutzeko, komunikatzeko, irisgarritasun plana, auzo mantenu planak, kolektibo ezberdinekin egon, zaitasun duzunekin, itxuekin adibidez, bereien dituzten arazoek berri jaso eta horiek egintza dela departamentu zurruna, kaso egiteko eta bereien perspektiba hori garatzeko, hori da iribizia eta hortikan jarraitu nahi dugu lanean. Onpego alderako honela dio, gazteak gurasoen etxetik bidaltzeko, zer etxebizitza politika bultzatuko dituzue. Alde zaharrean etxebizitzen birgaitzerako zer proposamen dituzue? Oantxe, eran edo uste aurkeztu benula horren ingurun. Euskadi mailan, Euskal Herri mailan, lehenengo udalerria gehiago gauza planteatzen. Etxebizitza gutxen zenso egina daukago, eta iaz konturatu ginen etxebizitza hauek merkaturatzeko zaitasuna zaudela obrak behar zituzelako asko. Jende asko ez dituzte obrak egiten, agian etxea dauketelako erentziaz jasoa. Birus egide dialako, biruik ez daukatelako. Udalak obra egingo du, eta bitartean obra horren amortizazioa eman bitartean udalak kudeatuko du etxea. Zertarako, alokairu soziala jartzeko.
gazteak hortara bideratu nahi ditugu, maksimo bat jartzen ditugu alokairuan, da asmo izango ditzake, alokairu sozial horren bidez emantzipazioan laguntzea. Eta alde berean, alde zarreko etxe bizitza eta zenbait etxe bizitza utxoie merkaturatzea eta jendea etxe bitan sartzea. Ondoren gola urtetan noruz bideratuko dira gastu nagusiak, non daude politikagintzaren premia. Non daude ondoren gola urtetako hirigintza lehentasunak, auzoek badute nahiko zentralitatea zuen politikagintzan. Guain arte aipatu dutena, erronka hundi bat daukagu forma demografikoarekin etxe bizitzak birgaitzen, auzoak birgaitzen, urreko urteetan 600 eraikinean gora itea egin behar dute, hau inspekzio teknikoa ITV-a kotxetan bezala, etxe bizitzak egin beharko dute, horretan dirua jarri beharko dugu, dirua gutza jarri beharko ditugu, irisgarritasuna bermatu behar dugu etxeetan, hau da, ascensorea jartzen lagundu jendeai, eta nik uste helburua izan behar dut da, Bezarra, Beazubi, Amarot, San Esteban, Bieta, auzo zarra giltzen izazkigu, 50 urtean gora dituztenak ja. Orduan, hauek eraberritzeko dirua jarri beharko dugu. Urbanismo eraikuntza berrian pentsatu baino, zentratu baino daukagun hori, zaharberritzen, eraberritzen eta egokitzen. Nik uste hortik, auzoek kaso egiten zaien, saiatzen geha. Saiatzen geha interlokuzio bat egokitzen beraiekin, auzoen kartelekin, eta saiatzen geha horregatik jarri dugu auzo mantenu plana, edo berriki auzo taksia, lan dagoenetan taksian juteko taksi zerbitzu publikoa jarri dugu. Orduan, saiatzen geha, segurazki indartu beharko dugu auzoa ere bada. Orokorrean, Tolosara mugatu gabe politika orokorraz. Honela dio galderak, politikoekin leporaino gaudenez, ona nire galdera. Zergatik politiko guztiak besteena gaitzesten duten. Besteak egin du iruzurra, besteak gaizki kudeatu ditu diruak, beste azta izan gardena, eta guk dena ondo egin dugu. Beste horrek ere berdintxuz hau esaten duenagatik. Ez dakigun hori sinistu, eta azkenean inorena ez dugu sinisten. Sinesgarritasuna galdua dute. Zergatik ez ontzat eman, besteak ondo egiten duena, eta zergatik ez aitortu gu gaizki egin duguna, egia guztian norberea denko iritzia zabaldu nahi duena. Nire ustez ez doa ongi, eta politika guztiek egiten dute hori. Gai berdintxo hori jarraituz. Agintean ez dagoenak zergatik beti oposizio egin behar du, ezin alaiteke kolaborazioa egin, badago zer eginean, baita albidea ere. Esaten duten bezala, herritarrak balituzte helburu. Sinadura dauka alderamik ez asko ere bai, ez ditugu alderan sinadura horiek egizagu, baina makina montanin kaso honetan aldera kotatzen duen eta berlako kritika orokor bat egitatzen duen. Arrazia dauka, askotan, trintxeratako politika gurea. Hau da, edo honekin edo zurekin, eta hemen ez dut mazaude zaude eta aurran mazaude etxeazia, ez? Kultura politiko berri bat garatzeko denbora behar da, eta gana egin behar eta zentzu urtan asko dugu egiteko, eta Euskal Herria zesanik ez, jasan den guztiakin. Duela urte herri honen zati bat ilegala zan, eskubide zibilitza politikoa galdua zituen, ez? Orduan, hortikan zauri asko daude egin behar edo sendatu beharrekoak, ez? Eta hori denbora behar da, eta denbora eta jarrera aktibo bat horren inguruan. Era bat aduz, ni beti esan dut, trentxeatako politika honetan ez bat sentitzen. Aurreko legealdian gauza kriston zorra zuten. Bai, topika egin zuten, gauza asko ere egin zituzten. Guk ezen urra fiskatuko, baina azki egitonetik gauza asko ere egin zituzten. Baina kriston zorra zuten, bakoitzari dago kiona ere, tapatu gabe. Eta gero, alderdien artean nik uste, norbaitek bere posizioa markatzeko bestea dutxi behar du, eta akzaitu duitzen bat egokia da. Lehenkoan topiken egin genuen bai inguruan ebaita horrik usten zan, ez? Bazirudin, azkeneko lau urteak urte galduak izan zirela, eta Tolosa etzala ekintzailea udaletxea zelako. Herriak martxan dirau, eta udala tresna bat da horren alde. Belgikan duela 3 urte, krisiaren erdian, 18 hilabetez gobernua etzan gauzatu. Ez zuten gaitasunik izan politikoek gobernua egonkorra sortzeko, gehiengo bat sortzeko, ointxe Andaluzian garruzuna. Baina 18 hilabetez. Funtzionariak kudeatu zuten eta ondo egin zuten, ez? Horrekin esan egiten da, askotan dagoela titular gehiegi, eta sakonean gauzak ez direla hain gatazkatxua. Guk harremana dugu, harremanak izan behar dut da dintzen, baina sakoneko kultura politikoaren aldaketa beharra dago. Nik uste pausoak ematen egiala, baina kostatzen gara ere. Azken bi galderak, berriro ditzuet, norbaitek galdera egin egiko balu bada.
deso altxa. Hortxe dako bat, mikrofon horbilduko dugu mesedez. Azken txaukan, azken animatzen esku, baita. Lotuta dago eskalatu zuten galdera dira. Lehen galdera da kasualidadez, edo zoritzarez, akatetza lortuko bazenukete, zenagoan hauki bat gure daukatu. Galdera egiten dut, eta uste politika montarik jendea ziudadano ez dugu oso ikusten, edo bintzat, atentzia duten dugu, ikuste adibideak zenbat maitatzen duten beraien herriaz zenbat tres daude, eta adibide bat jarriko Odon Elorzarena, hogei urte, eta justo hauteskundeak galdu, eta dimititu egiten dute, eta kasualidadez, lanpostu bat lortzen dute Madriden. Orduan galdera zuzena, zenagoan badaukazu aukide bat kasualidadez galduko bazenukete? Ondo lertu da galdera? Gu unea ezkera etorri egiteko. Gu hemen petxea produzia dugu, eskerrak, eta gu etorri da gauza kaldatzeko, ez 20.000 izateko. Nik eta esaten dut horrela dira, itzein da, ez gara hau. Ni politiko hitza esatea denen ni politikoa naiz, ni politika gintzan nago, ez naiz politikoa, sentitzen dut, eta igual politiko izango naiz, kontazkizena izango, nire gobilen momentu enten, soldatatu ez dira jasotzen dut. Ni ez politiko sentitzen, politika gintzan nahi naizen pertsonak, bai, baino ez, senatua ez, eta ez. Hoi bai, hemendik kanpo baita politika egiten jarretuko dugu, baina militanteak izan galako, eta izaten jarretuko galako, kompromiso bat dugu lako herriarekin, tolosakin, baina Euskal Herriarekin. Eta hori baina arro osatzen dugu. Beste galderarik gaudela... Aquí barkatu baina ez da traigo galdera. Va un poco con referencia a mi interpretación personal sobre el tema de la publicación de la clínica famosa de la atención. Yo he entendido como que tenéis la posición de volver al año 2011. Y me parece, o por lo menos a nivel personal, que lo que estamos trabajando algunas personas es para lograr una clínica pública y de calidad. Y ahora me estoy un poco nerviosa en la otra frase de que... Entonces, quería saber cuál es exactamente la posición. Si es, aunque sea otro concierto diferente, pero que no sea la publicación o es la publicación en sí. Estamos partiendo de una estrategia de trabajo. Uno, en noviembre se debe firmar un nuevo convenio. Pedimos, primeramente, que no se firme. No firmándolo, volver a la situación anterior a la firma del convenio que ahora está vigente. ¿Para qué? Mientras tanto, estamos trabajando en el tema de fondo, que es la publificación de la clínica. Publificación en el sentido porque nos parece que es la mejor estrategia, pero lo que nosotros queremos y pedimos es un servicio público y de calidad gestionado públicamente. Luego, si el gobierno vasco decide que, aun siendo más caro, crear una clínica nueva, pues oye, ellos verán. Pero nosotros lo que pedimos es la publificación porque nos parece que es más eficiente y más y que en un menor tiempo podríamos conseguirlo. Pero paso a paso, quiero decir, primeramente consigamos volver a la situación anterior y luego consigamos la publicación. ¿Cómo sería la publicación? Creando la mesa para la publicación de la clínica. Para ello, hace dos semanas estuvimos en el gobierno vasco y creemos que en este momento el PSE ha dado un giro inesperado, que lo ha dado, y entonces por lo menos allá, aquí no sé, pero allá en el gobierno vasco, en el Parlamento, va a pedir una propuesta no de ley para la gestación o para la creación de esa mesa de trabajo. Entonces, primeramente lo que no queremos es que en noviembre del 2015 vuelvan a firmar otro convenio y nos digan, no, es que no se puede publificar porque tenemos un convenio vigente. Vale, primero,
No firmamos nada. Segundo, tenemos la mesa de trabajo para publicar la quiniela de la asociación. Entonces, el objetivo es el mismo. Lo que planteamos son 2 pasos. ¿Por qué? Porque si no sabemos que el primer paso, con la firma del convenio, nos van a decir que no se puede conseguir el segundo. Entonces, lo que estamos es adelantando a una situación y a una excusa que nos van a poner por parte del gobierno vasco, por parte del PNV sobre todo. ¿Por qué? Porque ellos ven que aquí, ellos nunca van a dar la cara, no dan la cara. Lo que siempre hablan de gestión, de calidad, pero no hablan de forma de gestión. ¿Por qué? Porque saben que cuando estamos hablando del fondo es cuando les salen los colores. Pero el objetivo es el mismo. Lo que estamos planteando es, lo estamos anticipando una excusa que nos van a poner ellos, que es el famoso convenio, que es lo de los trabajadores también, que de repente se van a convertir en sindicalistas. Entonces, ante ello, lo que siempre hemos dicho, si se ha hecho en otros sitios, si se ha hecho con otros sectores, como la educación, ¿por qué no se va a hacer aquí? Si hay voluntad, se hace, y se consigue. Ahí replica la mejor. Sí, no, pero es un tema que da mucho de sí. Si alguien más quisiera añadir o preguntar algo. Que ya se me ve, que tengo dudas. Entonces, hablando de esto, lo que a mí me parece... Un segundo. A ver, sí. Ahora, lo que yo creo que entonces es, aclarando estas cuestiones, que a veces puede haber confusiones para la ciudadanía, pues que la ciudadanía de todos los Aldea nos unamos con nuestro trabajo, y tengamos una comunicación más directa para poder trabajar en conjunto frente a lograr esa publificación, definitivamente. ¿De acuerdo? Gracias. Creo que existe una complicación bastante regular entre distintos miembros del TOPA. Bueno, sabéis dónde están las puertas y sabéis dónde estamos, así que no hay problema en ello. Bueno, pues se reclama más comunicación en este caso, se invita a la comunicación en las puertas del ayuntamiento. Insisto, si hay más preguntas, levantéis la mano. Si no, seguimos con las 2 últimas cuestiones. La siguiente además es muy concreta, ¿no? Sociedad galdetzen dizue, PNV alaztuei, botoa eman zalantzan dagoenari, eman 3 arrazoi zuen aldeko mozka eman dezan, galdetzen du herritarrak. Herritarra agian zalantzan izango baita. Konbentzitu behar duzue. Bat, martxan gaude, lan egiten dakigu, lan egiteko gogoz gaude, eta jarraitu nahi dugu. 2, eredua, klabea. Formak eta zertaran jartzen dugun atentzioa. Nik uste saiatu beha eta neurri handi batean lortu dugu, ez? Bai, herritarra jartzen dugunen erdigunean, herritarrakin batean egiten lanak eta zer nahi dugun, ez? Gugarri daukagu herria birsortu nahi dugula edo herria berritu nahi dugula, ez? Akak lurrean eukita. Beste gauza bat, Tolosara egin nahi dugu, Gipuzkoa egin nahi dugu, eta Euskal Herri bat sortu nahi dugu, eta hori hemendik hasten da. Proiektu politiko argi bat dagoelako, herri libre bat sortu nahi dugu, Euskalduna, herritar libreak izango dituna, eta hori koherentzia zerretikan egin behar da, eta beti gora eraiki behar da. Baina hori nintzait, jarraituko dut, zorraren kudeaketan eta eredu ekonomikoaren kudeaketan. Despilfarroaren eta azpiegitura erraldoien gainetikan, pertsona jarri degulako eta jartzen degulako. Ez degulako ontaz bizina, leheno senaduaren galdera zetorren, baina beste batzuk ere ontaz bizi dira, bizitzen ohitua dira eta ezakitea helburua ez otera noi, ez? Gure helburua ez da hori, gure hemen gaude, konpromisoa hartu dugulako herriakin, konpromisoa lehenago genuen beste esparru batzutan, eta hemen gaude, garai bat gauza ondo egin ditugula, nintzte probatu dugu, gauza gehiago egin ditugu, lantaldea martxan daukagu, kohesionatuta dago, gauza asko ateatzeko prest daude eta gai daude, gauza asko gehiago atean egin ditugu, zakitzen matakazio duten. Batzu, baina hiru eskatu ditut, gehiago jasota ere. Ondo dago, labukatzeko azken galdera. Gazteiniak politikatik deskonekatu egiten dutela, esan izan digute. Zerekin?
azken galdera hori, zer egin politikak gazteengan ere interesa soa bezan, eta politika gintzan murgiltzea merezi duela ikus ezaten. Gazteak paso egiten omen dute politikatik, politikariak zenbateko errua duzue horretan. Bida hemen talde daukau. Askotan esaldiak egina daude, ez? Da ondakin edan bezala. Behin da berez errepikatzen da zikina da atxesarte eta zeize eta bortzikina da. Gazte aktiboak asko dira, eta gazte pasiboak ere asko dira, heldu aktiboak asko dira bezala, eta heldu pasiboak asko daude bezala. Nik uste, eta zentzuetan, 22, 24, 24, ez dakit, arazoa nik ez dago, ez dut jarriko gazte. Arazoa jarriko nuke politika gintza, hitzautietan, harrietan nola ikusten da, era deslegitimat dagoela. Zergatik, normala, eten daudelako zenbaitzuk, beraien helburu bakarra ez dela honea etortzea herria eta proiektu politikoa daudelako, eta nahi dutako aberaztu. Eta hola, eta orduan, eta PNV, ez da PNV bozkatzeko. Ez ez pertsona eta entzien eta alderdi batzuk sortu da gaude dialako lobby batzuk botereak kudeatzea bestik helburu ditutenak. Eusketela barreman sare batzuk eta famosas puertas giratorias eta bar. Nik ez duk esango, erdintzak atrebituko zaten gaztea dena gazte dalako apatikoa dala alderdiak urren gazte pila daude politika gintzan, politika zentzu amplioan, gazte mugimendutan, kultur eragileetan, gure esku dago, kiroltalde eta entrenatzaile moduan, hoi politika da, hoi herrigintza da, herria eragile ezberdin askotatik egiten da, musika taldetik egiten da, bomberotik egiten da kiroltaldeetarik. Orduan, gero bozkatzea ez diala juten? Bozka da politikaren edo zati da, baina polisa kolektiboa da eta kolektiboaz jende asko arduratzen da, ez da asko dena ez jakin. Gero beste gaia da apatia alderdi dut, normal. Aldera bat arrazoitu dago. Baina gaztea uste baino aktiboa geha, eta gazteetan konfiatu. Eta gaztea era oso formatuta daudelako, eta ardura gazteko planez daudelako. Noiz galdera askotan egiten ziaten aurren Euskadiko Gazteien Kontseiluko koordinatzailea nintzen ni, eta hau zen halako estigma bat duguna gaztea, ez? Zuetako asko haur bat mundura 20 urtekin ikartzen duten, gaitasun izan duten hori aurrera behartzeko eta hori ardura dut hori bizitzantan ez dago. Orduan, gazteetan konfiatu, prestatuta gaudela eta gauzak egiteko prest gaudela, ez dago halako. Adigu dira sopa motuta gaudela eta niña gehala, ez? Hortxe, azken erantzuna, lehen aipatu dugu bezala eta azken tarte honetan batu zareten utzako, sare sozialen bidez, emailez eta idatziz ere udanari eraraziz eskion galdera alkatearen zat. Nik nuke lizentzia hartu baten bat gehitzeko, zure mikrofona duzatu zaie, norbaitek galderarik egin nahiko balu, hauske daukera, eta mikrofonarekin txano-sano egingo dugu. Bueno, bai, nahi dupena da, basuran ondakinen kudeaketakin, herri sensibilidea ikuskitara jendena, ez gaude ohituta nola bai basura rezikatzea, eta orduan, komodoa zen lehengo asuntoa ez. Orduan, nahi dupena da, eta nik uste herri eta askona, PNV utilizatu egingo da, sensibilidea hori, bildui egupen emateko ez. Orduan, arazuak percepzio dute zuen, baina lista ikustea, hori identiko asko, listan ez independente diela esan, azaldu egin diela ez. Orduan, garbi ikustea, hori izan dela behan urduka ez. Beste inundik nola ez duen erruriko ateatzea, hori utilizatu egin duela. Eta nik, meitzak hori ditzera, ez zuen percepzio berdin jokotzen. Hori da, baina sakonago kontua dago. Guen planteatzen nahi geha, Euskal Herrie eta Tolsa Herrie eta hori egingo dula herritik eta horrek eskatzen du herritar bakoitza aktiboa izatea. Eta herritar bakoitza eakorantzako aktiboa da 4 urtez behin bozka ematen. Eta herritar pasiboa nahi du. Pasibo bat izana
egoera edo nahi kolektibo ez arduratuko, ardia. Eta gure ustez, Euskal Herri, etorkizuneko Euskal Herri independiente, Euskalduna eta ezkertiarra sortzeko, herritar bakoitza da aktiboa. Gure esku dago esaten dut bezala, norberak egin behar dut, berea etxe jarri behar du, hoi egin behar da herrigintzan. Eta hoi egin behar da, herrigintza zalako bakarri nazio bat eraikitzea, baizik da nolako nazio eraikin nahi dugun. Gure nahi dugun nazio bat, solidaria izango dana, eta amalurrakin orekan biziko dana. Eta hortako, hondakinakin eskatu dugu, herritar bakoitzari eskurtze, horra zeria gauza txerriatzen. Txerriatzen zergatik, ze batzutako, eta norberantzako askoz komodogoa da besteek egingo duten bidea, baina hondakinena trasladatu ezagun gai guztitza da. Gu planteatzen nahi dira, norbera aktiboa dela herri honen eraikuntzan, eta beste batzuk esaten nahi dira, delegatu nahi boterea eta nik zilegatik erabakiko dut. Eta hori gai ez gai, eta hondakinetan handi eta garbi ikusi da, konfrontazio ereduen talka, baina ereduen talka gauza gehiagotan nabarituko da, hondakinetan izan da oso argia, baina aurrera goazen neurrian, hori nabarituko da. Zergatik, gutzako aktiboa pertsona bakoitzak eta sujeto bakoitza aktibo bilakatzen datza. Eta beraientzako, eskubia da, eta eskubiak beti nahiago du, zula zaitin, aginduko bizure gatikan egingo dut. Zergatik egingo dut, hori eta bestea. Orduan, bai, hondakinena adibide praktiko bat izan du da, eredu ezberdinena. Beste norbaitik bat edu galderari, alkatearen zat, asko baltxaka etortzeko digu. Nik gauzatxo bat, asko itzin dira, baina bai eskatu nahi duke, hemen askotan ideiak ez, akatzen dira, galderan diez, informazioa jasotzen dugu, eta idea honekin lotzen. Gutako bakoitza da aktibo bat, igandera begira, gutako bakoitza da aktibo bat, ondokoa konbentzitzen, ondokoari erakusten, herri bat ere egin egon dugu, norbera hasten dara, eta hortako, igandean dugu bozka. Eta bozka hori mobilizatu inbartako. Eta bozka hori atein martako karrera eta bozkatzea jumartako. Eta bozka eguna ondoren ere. Hau ezak lagurtez, biurtez gehin papeleta batekin sortzen. Hau da, bozka importantea da jarraitzeko proiektua egituratu egon dadin eta instituzioetik ere aldaketa gauzatzen joan dadin, baina egunero egon behar dugu aktibo. Herri bat egin egon dugu, herritarrak gara, herri horren sortzailea. Hoi ez da ente bat, gu gara herria. Eta zentzu hortan, hemendik anteri horiek hartu, jaso eta zabaldu. Eta aurrea, Tolosa sortzen, Euskal Herria eraikitzen, eta biharko nazio hoi, herri libre bat, pertsona libre dusatu da dagona, egiten gauronik praktiko. Ez da, gale gara hori, gure honetan, ez da jokapean, beraz, honekin bidaru amantuko nahi. Eskerrik asko zuen, eta zuei, eta dago gehiago nahi dauna.